Euskaltzaindiak bi jaietara, bi ospakizunetara igorriko alditu ordezkariak? Bueno, sentitzen dudalakoan nago, pilo-piloa, katxiz. Demaseko pesadumbrearekin erran nahi dizuet, que ez garela egongo, ez batean, ez bestean. Nola ba? Zer diren gauzak, zer diren gauzak, Xavier. Guk koinciditzen dugu. Hainbeste euskaltzain bazarete eta bietarako ordezkariak bidaltzea ez da izan. Baina egunean koinciditzen dugu. Euskaltzaindiaren fiestoia itxelarekin. Ara, hori ere egun berean, alda? Bai. Orduan, zuen jaiare, egun horretan izango da zuen jaiare. Bai, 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 pilatzen dituzu airean, eh? Airean, otamendi, bezala, airean. Bueno, euskaltzaindiaren jaia be, ekainaren batean da, eta, klaro, guk, badekogu gure jaia. Jaia ture? Bai, gure jaia da principalena, gure txat. Eta noskil, beste jaiak dira, sekundinoak, bigarren mailakoak. Bordun... Zuen txat, beti ere. Beti ere gure txat, noski. Bordun, egun hortan, euskaltzain dian jaian izango zaete, ba, euskaltzain danak. Noski, noski, troski, gazte. Bai. Bai, bai, bai. Ez que euskaltzain diaren jaia da, nola errango nuke, ber udarea. Ber udarea? Bai, errana daita, larre pera. Xavier, Txarra, txarra, txarra. Ero bebai udarre limonero, la pera limonera. Ah, bai, bai, bai. Pasatzen dugu biziki untxa, gozatzen dugu topera, batxutan disfrutatzen dugu, eta beste batxutan profitatzen ere bai. Bai, pentsatzen dut, bai. Ba, euskaltzaindiaren jaia bere biziko desfasea da, eta bukatzen duguz lauanketan. Dena. Ah, bai, eh? Oh, bai, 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 nola pasatzen dugun, ene, bada. Bueno, lau minutuz. Bai, barri egin, baina, buk, badakigu nola honetan. Ekainan baten hiru jaidazka. Euskal Eskola Publikoan jaia, ibilaldia eta euskaltzaindiarena. Bai, baina gurea da, oberena. Zalantzari barik, izan ere, zabe daukagu errate baterako, puzgarri bat umentxako, saltatzeko, txiribueltak emoteko, eta elganba edo otarren izkarena egiteko. Bai, demasekoa da. Gurasoak dauden bitartean hartzen dintoniz, dintoniz bat edo diskutitzen, bera, gauza askoetaz, dibortzioaren kondizioi buruz, eta umeak ibili daitezke saltatzen puzgarrian. Oso ondo. Gaztelu itxurakoa edo izango da, ez da? Ez, keba. Gazteluaren forma izan beharrean, gure puzgarriak dauka Pedro de Agerre, de Azpilikueta, Axularren gero liburuaren forma. Ara, ara, ara. Begira, dokumentu bat karri dizuet. Umeak saltatzen literaturaren klasiko bat engainean. Ez, umeak ez ten ere bai. Bai, ez tenera behar. Ideia hona da, oso ideia hona. Bai, literaturaren klasiko bat engainean, pasatzen pipa, bertzalde, ez dugu izango talo posturik, baina bai ordea tatuaia postu bat. Tatuaia postu bat? Bai, tatuatuko dugu. Bai, modernoak. Bai, tatuatuko dugu orain gehien pegatzen ari dena da. Tatuaiak molatzen dutenak antidubi. Zerra, hola, bazakit, ikurretnikoak, edo karpak, edo hola, motibo japoniarrak, edo izurdeak, edo... Ez, basikamente, tatuako dugu, adibidez, miren azkarate euskaltzainaren tatuaia. Zer zatea izan? Ba, eskatzen digutela pilo-piloa. Bai? Miren azkarate tatuaia. Bai, da oso favorezedorea. Ematen du toki bat, distintzioiarena, edukitzea, mirenen aurpegia... Esklusibitatea bintzat, bai, ez da? Eta zeinatalean, alaber gure festan jartzen dugun tatuairik ezitozuena erakutsiko dizuet. Tatuaia da, aditz taula osoa, edo zati bat, esaterako, txilborraren ondoan, oso erotikoa. Txilborraren ondoan, bai. Ara. Te, zuzuk, zuek, te. Lardazkeriak egiten. Paradigmak hortxe bertan, eta orduan, horixe lardazkeriak egiten ditugun bitartean. Profitatu denbora lardazkeriak egiten duzun bitartean, errepasatu dezakezulakoan nagol, nor, erabateko arrakasta izaten da euskaltzaindiaren jaian tatuaiaren postua. Beraz, lagunok, badakizuei, gonbidatuta zaudete, pasatu totalmente beste jaietaz, eta zatozte euskaltzaindiaren jaira datorren juniaren batean.
Ekainaren batean, nun izango da, barkatu? Bueno, gure egoitza nagusian, bai, Plaza Berrian, egun osokoa izango da, ez da? Egun osokoa izango da. Gozaltza india, bazkaltza india, faltza india... Bai, zuk edarkirak izun bezala. Bai, animatzen zaituztel. Oso do, esker mila, euskaltzain jauna, antxo notadui. Televizioko jauntxit gorenak... Izan untxa! Utsi, esku hori, ateko pomo bezala uste zuhortiak eta... Segi!